Kaixo, egunon, ni Marionaz, eta liburu honi buruz txengot, Booktuberboom lehiaketan parte hartzeko. Bueno, ni Kaltxorru Artea irakurriot, Stevensonen liburu bat, klasiko bat. Hau elkarren argitaratuta dau, eta hainbat marrazki dauz bertan. Eta niri asko gustatu jata. Ba, liburu hau lehen pertsonan dabe idatxe da, John Hawkinsen perspektibatik. Eta kontetan dau, baselan berak, Flint Kapitainaren altxorraren mapa aurkitu eta gero, baselan altxorraren biladoan, horretarako sartzean da hispainola dituriko belaontzi batean eta hainbat aventura eta hainbat gauza gertatzen zaizkio. Naiz eta batzutan apur bat zaila iruditu zaidan irakurtzeko asko gustatu zait, denbora guztian gehiago irakurri nahi izan nuen, apur bat luzea iruditu zait. Honekin ez dut esan nahi aspergarria denik, denbora guztian gauza berriak edo espero ez dituzun gauza gertatzen ari dira. Baina batzuetan kapitulo amaitzeko gogoak izan ditut, beste zeozer gertatzeko. Liburuaren protagonistak piratak dira, horregatik aurki dezakezu akzio asko liburu guztian zehar. Baina honek ez dukentzen momentu unkigarri edo politak egoteare horregatik asko gustatu zait. Liburu hau guztioi gomendatzen zaitu dizuet zein... ...ditzen hor nori nor... Nik liburu hau guztioi gomendatuko nizueke, oso historio polita duelako eta irakurtzea gustuko baduzu, ba oso ondo dagoelako. Bueno, eskerrik asko ikusteagatik eta hurrengora arte. Agur.